ongi etorri beste bideo batera. Bideo honekin hasiko gea serie bat, non zuriak berdinketa lortu egin behar du. Hauek dira gehien gustatzen zaizkidan amaiera artistikoak, ze errege itotaren posizioak oso ikusgarriak iruditzen zaizkit. Lehenengo adibide honetan, argi dago zuriak bakarrik berdinketa lortu dezakela, beltzak dakalako bioi bat goratzeko zorian eta alfila ere badauke. Lehendabizik ikusi zakegu ze gertatzen den, zuzenian juten baldin bada bioia jatera. Gaztelua D3. Orain, alfila F3 jake, eta erregea mugitzen baldin bada bioiak gorakotuko du, noski gazteluak jaten baldin badu alfila, bioiak koratuko du eta hau irabazita dago. Zer gertatzen da, hasierako posizioan beste norantza batetik juten baldin bagia. Gaztelua C8, erregeak E7, gaztelua D7 jake, erregea F6. Gaztelua D7. Orain, alfila F3 aparte, erregea E6 ere babesten du orain pioia eta hurrengoan ezingo du alfila F3 eta pioia koroatzea saiestu. Beraz, hasierako posizioan bakarrik xake bat gildin zaigu. Eta hori da, gaztelua H3. Jake. Erregeak E7, gaztelua G3. Jake. Eta orain, errege betza ezin da F zuta bera jun, adibidez errege F6, ze orain, gaztelua D3 eta gero, betzak ez daka alfila F3 jake, gaztelua F3 jake delako. Eta horrengo mugimenduan botatuko da dizuta bera eta hau berdinduta da. Gutxienez berdinduta. Beraz, gaztelua G3 eta jake, H zuta bera jun behar da. H7, H8 ez da gazentzurik, berrio jake emango geniolako, beraz errege H6, orain gaztelua D3, alfila F3 jake, eta orain noski ezin du jan, koratuko duelako, baina erregea A7, izugarria. Orain bai, koratu behar du beltzak, D1 dama, eta orain gaztelua D6 jake. Besterik ez daka beltzaketeko, baina gaztelua D6, eta hau errege itota da. Damak eta alfilak ez dio gusten errege txuriari inora juten. Eskerrik asko gore egoteagatik eta hurrengo bideo batera arte.